Kaixo, Ane. Kaixo, Jone, zer modu zaude? Ni ondo, etxean aspertuta, baina, bueno, zu zer moduz? Ondo. Ikaskiketekin pizkat estresatuta eguizia ez dugunez etxean, oso gaizkik egiten dituz etxeko lanak, baina bueno. Zu zer moduz etxeko lanekin, eta hola? Ni ikastolan, hobeto moldatzen naiz irakasleak daudelako, eta, dudak eta horrela sortatzen bazaizkit, hobeto soluzioa dauka. Bai, matematikan adibidez, niri oso zaila egiten zait egun hauetan. Hori da, bai, hori. Ni matematikan ere oso txarra naiz eta gelan kostatzen bazait, hemen etxean gehiago kostatzen zait. Ez badaukat laguntzarik. Ja. Baina, bueno, beste ikasketetan zer moduz moldatzen zara? Ondo. Batzutan ingelesekin lan asko bidaltzen digu, baina bueno, bestekin ondo. Bai, nire notatu dut, klasean lan egiten genuen, baina igual etxean gehiago ari dira bidaltzen, edo igual hori ematen du zailago delako. Bai. Eta gainera, egun hauetan egiten ari garen azterketak oso arraro egiten zait, porque ez zait egiten oso normala. Ja, hori da, eta niri naiz notatzen asko irakasleen falta, asko laguntzen dute eta etxean zu bakarrik dudak aldituzu galdetu baino ez da berdina. Ja, eta familiarekin zer modu zaude? Ni familiarekin nahiko ondo, batzutan bai ditugu bronkak, baino betikoak. Zu? Ja, ondo. Bai, ondo. Ni eztorekin pixkat gaizki ez dudalako asko gozatzen, baina ondo. Ja, eske ni lehenunan egon nintzen pentsatzen, eta badaude jendea bere gurasokin gaizki eramaten dela, eta ikastola zen toki bat nun altziren aislatu bere familiataz, eta orain aldira egon gaizki pasatzen. Ja, gainera, egun osoa familiarekin, behar dezen plan privaizitatea, ni baterik egotiko nire logelan eta horrela. Hori da, eta batzutan badago jendea etxean gaizki dagoela bere familiarekin, eta ikastolan bere lagunekin eta horrela aislatzen zen, eta hobeto pasatzen zuen. Eta berdin lagunekiko, badago jendea ikastolan ez dituena laguna edo bullying edo horrela jasaten duena, eta orain hobeto dago etxean. Eta, hori. Eta bikoteak, ni ez daukat bikoterik. Eta, baina, aldezu faltan bota, baina ez dakit. Baina zu ondo zaude? Bai. Abatutan, lagunak faltan botatzen ditut, eta gainera WhatsApparekin ez da berdina egotea hitz egiten pertsonan baino. Ni adibidez egiten ditut bideollamadak eta horrela. Baina, eske gu gainera gaude ikastolan astean zehar lagunekin eta pasatzen dugu gure egun guztia beraiekin, eta orain etxean gaude eta oso arraroa. Ja, bai. Espero dut ondo egotea eta laizter ikustea. Bai. Bale. Bale,